Hasi da finala Jaun Andreok. Aimarren sakea luzea, gaiztoa eta erantzunik gabe geratu da. Bat eta huts aurretik Olaizola bigarrena. Sakea ona izan da. Eramateko, ondo atazaren ezkerpaten. Alere eramateko, bai. Bat eta huts, txapeldun aurretik. Aurrera joateko mehatxua egin du lehenbizikoan hiru joko oraingoan ez. Laburseagoa eta hobeto irtena eta errestoa benetan bikaina. Bostera. Aimarre garriskatu, eraman eta tanto. Ikaragarria izan da. Ikaragarria izan da benetan Aimarrek ezin hobeto ireki duelako. Nola zen posible hori harrapatzea, Josean. Harrapatu eta bildu. Harrigarri, iritsi, pelotorka iristea. Oaxe, fenomeno. Eskutan bakarriz edo. Harri-harri izan deketako, gaina txapaganen hori dira suertea, giritsi eta txapaganen jarri eta gurutzatzea. Baina bildu, biltzeko asko zailagoa baita. Hemen ikusiko jo. Nondik abiatu den? Harri-harri, Nola baita eramatea, bale, baina biltzeko indar gehiago, man behartzai horrein dik. Eskuz, tenisean, edo zen jokotan, justu heldutakoan zailagoa da gurutzatzea. Eta bai, txapaganean izatea, suertearen kontua ere bada, baina harritzeko izan da nola iritsi den nik, enuen inundik ere espero iritsi behar zuenik. Xabier eta pilota berarekin segituko dute, astean zehar ere esan zuen, Olaizolarenak ere gustatzen zitzaizkiola, eta pilota ez dute aldatu. Olaizolaren pilota kantxan, baina sakea Irujok, lauan pumpa, eskuinez erantzuteko moduan izan da Aimar eta ederki erantzun dio. Indartsu Irujo. Ongi Aimarrere. Deja da. Harrapatu Aimarrek. Atzera buruz gain. Hau tanto ikusgarri, Pelote ondo, pelote omotza izan den perio oso ona, geho deja da nahiko ona. Bote zuzena nahintziok, geho iritsianen behartuta, iritsiek Aimar eta ezin pasa, eta geho sotamanoz behak Iruko pasatziok. Hemen ikusten dek, hor behartuta iristen dek. Nahiko agindu Aimarrek ere, baina gero lurrean ikusi du, eta arriskatu gabeko sotamano bat buruz gehin pasatuz. Hau, tanto, na, pelotak adaskoztik izan baina ona. Bi eta bat, Iruko aurretik. Eta dirua, orain, hasiera baino, nabarmentxeago. 40.000. Irujoren sakea, hor bi pilotariak. Zatitutako irudi politonetan. Gehiago gurutzatu du sake hau, erreboteko zulotik, eraman Aimarrek, erki gainera. Atzera, aukerako Irujoren zat, eta kanto. Golpe handia dauka mutilonek. Aimarrek ez dago ondo indik bai arte, induna. Bai, Aimarrek ez dik ezertan utxo egin. Ez, errestok bikainek eta pelote hori ondo, baina horretzuan ez erritxeko baina, pasa intziok eta... Eta asten zehar esan deuna, Iruko favorito dek golpe gehiago usteulako eta usteunak hasieran behintzat bentakatzen dek. Gauzeko ondoin ezkio, bentaka hundi ezek, ondoin behar da, Aimarren kontra ondoin behar ezek. Guai arte ikusiana, Aimarren jokatzeko zego eta joku ikeragarri zego, pelota ikeragarri edek. Baina irabazin behar zaio. Bai, irabazin behar zaio. Iazko finalaren lehen zatian ikusi genuen Aimar lekuzkan po, baina hori oso utxitan gertatzen da. Normalean Aimarrek berea eman egiten du, sake hau luze egia.
eraman Aimarrek. Era bat gozatu, Aimarrek bai, airez jarri da Irujo. Tantoa bukatzera joan da, eta txapapera joan zaio, bi eta iru. Egi arreskatu du hor Irujok. Aimarren bigarren tantoa. Badoa goizuterra. Gurutzatua. Errestoa osona, airearen bila Aimar. Gantxoa zora garria. Iruna. Hau ere oso tantona. Iru pilotaka da besterik ez baina nolakoak. Aimarren sakea luzea ona, eramatea. Etzen gutxi. Eta oso ongi eramandu. Baina gero airez jarri da eta zer nolako gantxoa. Horrek esan nahi babazauk, epa. Asierati asita. Aimarrek, bedo aiek, bezeak, aprobetsatun beharrezkola pelote bat behakin buruz buruz zula nahi. Lehen gurten nintzuna, lehen gurten gaizki ikusi nintzunen errematak. Beti izan dio Irujok aukera hundu imantzizkola, baina behak ikeragarri asmatu zi. Eta ez du nahi dula behak pelote bat ez duela nahi. Berak ere ez duela in luzea nahi partida. Behak arrisku hartu beharra euskela partidu irabazteko. Beha da, eraman Aimarrek Irujoren aukera eta buruz gain. Eta Irujo jokatu duen tantoa ere benetan aipagarria izan da. Sake errestoa zazpira, zazpira, urrengo pilotakarekin tantoa menpean hartzera pasatu da. Gero egin duen deja da harrapatzeko modukoa, baina bihurria izan da. Eta Aimarrek jaso du, baina kentzerik ez du izan. Eta bigarren aldiz buruz gain pasatu dio pilota. Lau eta iru. Partida azkarra doa. Biak ere erasorako preste etorri dira. Irujok bere erasorako grina hori, berezko sen hori gaur ere erakutsiko zuela bagenekien. Baina Aimarrek ere ikusi duzue. Sake bueltan airearen bila jo duela behin behintzat. Eta ez da harritzekoa partida hasiera bizkorra izatea. Zer esan behar duan, Josean? Ez esaten nien lehen guten etekin handia ateraziola. Beti esatetek Irujok etzula jokatu etzula asmoatu, baina behak ikeragarri Aimarrek asmoatu zuen, ez? Arriskun ia partio galduta ikusi zuen, sakea eta errematea junuen, da errematea ikeragarri intzin, da denak asmoatu, asko asmoatu. Hau ez zen beste munduko sakea indartsua, bai, Irujoren sakea beti izaten da indartsua. Baina ezker horman ongi irten eta eraman beharrekoa zuen Aimarrek. Ez du eraman bi tanto zaurretik Iberoko pilotaria. Ez diautxi Aimarrek. Bana egin dute sakez, hau ere eramatekoa. Oso larri eraman du. Hormabikoa igarri egin dio Aimarrek eta orain berak buruz gain. Igarri talo. Igarri talo. Ez zuen unbait espero. Irujo, Aimar iritsiko zenik, baina oso garbia izan da jokaldia. Aimar zuzenean ere joan da. Eta orain goan harrapatu eta pilota buruz gain pasa dion aurkariari. Aimar olaizola izan da, hemen txeuzue. Hor gelditze gainea, ez dela biturein. Bertak eratu da bai. Lau eta bost. Sakea berreskuratu du Aimarrek. Eta pilota aldatu nahi du. Hemen txeguzue.
bederatzi gintze, hogeita emeretzi pilotak ala besterik ez. Bai, batik bat iruko, beti bezala, o askotan bezala gauzak azkarritia gustatzaio, doa ikera garrizkik, eta presak gehitxo, han ezkergantzu hau, lautarritiko hauena, ez eramatea eta austea, txapagainen puskatzea jundek, oain deja dago bipa eta haue aukera errezena, bipa eta garbi, eta aimarrez baita, beste pelotari batzu bezala, hau hankaz bistez, iristeana eta iritsi eta pasa intziok. Partida berdintzeko aukera Aimarrentzat, gure lehiaketan parte hartu nahi duzuenok, deitu 8-06, post bat, 7-9-1-9-ra, edo bidali mezua 7-7-11-ra, 600 euro irabazteko aukera. Eta jokaldi ditekenen gainea, landutako tantua balima, bakik, ez aiz abitzen, baino fresko haunen, sake hueltan da, zuzen-zuzen ejutea iz. Eta jakina, orain digo, oso fresko daude biak. Ongi irten zaio hiru jori, errestoa oso indartsua bai, baina gora, Bosna Jaun Andreok. Bat eta hau solaizola irabazten, bana, hiru eta bat, hiru jo aurretik, iruna, bost eta hiru, hiru jo aurretik, Bosna orain. Ezker Orman, errestoa aulagoa, lautik Aimarrek erki atzeratu du primeran, Jaso Irujok, etzen da arresa. Hori ez du gozatu Aimarrek, eta ezin Jaso Juan Martínez de Irujok. 6-5. Aurrekoa erki gozatu du goizutarrak primeran. Urrengoa ez, baina indarrean irten zaio eskutik. Partida hasiera hori bai, benetan ikaragarria izan da, eta oso ongi eraman du. Partida hasiera lehenbiziko tantoak oso oso onak izan dira, orain erdipordikoak ere ikusten ari gara. Aurrera doa Irujo, lehenbiziko aldiz. Ezkerra irez erantzun dio Aimarren sakeari. Atzera goizutarra, ongi. Erki Aimar. Primeran Irujo, 6-6. Ezkerre Sotamano, jartzera joan da. Eta orain eman dio. Ongi Aimarrere, oso indartsu, ematera joan da, eta eman dio. Tantua batera idena. Indartsu goizutarra. Aukera izan dezake, deja da, ez osona. Hiru jokere ez du behar bezala jo. Orain arteko tantoriko horrena, eman dio, Aimarrek ere indarra eman aizion eta utxegin. Harrigarri izan de tantok, eta egoain erakutsi bi pelotarik, ze gai, ze doaie, gauzkean, harrigarri. Bai defensan, bai ataken, ze pelotak eraman, eraman bagarrik ez, eman gainea, eman, Atzeneko, Irujok atzeneko aurreko, txokotitxokoa nola mandion airez. Ezkerra airez. Hau izan da orain arteko tantorik piloteatuena, 18 pilotaka da, azkenean Irujok etenaldia eskatu du, iragarkiak.
lehenbiziko etenaldia hause izan dute. Donostiako Atano hirugarrenean gaituzue, arratsaldeko seiterdiak jo eta minutu bat. Seina doaz, laugarren aldiz ados dira, eta sakea Juan Martínez de Irujorentzat. Realizazioko lankideok mesedez interkoma itxi ezazue bestela erotu egingo gara eta. Eskerrik asko. Irujoren sakea. Gora. Eta Aimarren erantzuna, arro egia. Biagari dituk ezker horma gehiagirekin ateratzen. Eta motzegi Iruko behintzat. Aimar luzegi sakatzen ari, luzesio sakatzen ari, baina Iruko gaur ez teke asmoatzen ari gehiagi. Oaingo indartsu, baina aukera motz eta ezkerpa eta gehitxokin. Eramateko pelota guen. Iruk, belokiren aurka... Gurtzea sartzen zaio, pixka bat eta gora gurtzea jo, baina... Belokiren aurka sekulako abiadura eman zion eta sake benetan bortitzak eta pozoinez beteak atera zituen. Gaur orain arte horretan ez du asko asmatu. Zazpi eta sei. Gaiztoa bada. Eraman ordea Aimarrek. Meritu handiko errestoa. Irujo. Zartako bikaina. Ez zina Aimarrek. Zazpian, edo zazpi eta laurdenean baztertu egin zaio. Beraz, hortik kalkula ezazuen Horazio Antillota hori. Errebote garbi-garbia izango zen. Zortzi eta sei, favorito aurretik. Baina iaz asko zalde handiagoarekin ibili zen eta gero galdu egin zuen. Eta dirua ere jakina, Aimarren aldeko dirua gero eta beherago. Orain, hiru hamarri, hirurehun milari har daitezke, edo pentsat hori ari dira eskaintzen azpitik. Onartzen dute. Hogeita marre uni, horixe da, uni honetan benetako dirua. Hau, gehiago gurutzatutakoa, ongi irten zaio Aimarri eta primeran erantzun dio. Atzera Irujo. Deja da, rapatzeko moduko Aimarrek. Irujo goso indartsu, Aimarrek eraman. Sekulako eman dio horre ere. Aimar boleaz. Ongi, oso ongi. Bostera. Deja da txapara joan zaio Irujori. Oso ondo botatakoa izan da. Aimarrek etzeugan horri bisterik. Baina txapak salatu du Irujoren ondar pilotakadaren okertikia. Zazpi eta zortzi. Sekulakoak eman dizkio, hor batez ere Aimar aurre xamarrean zeukala ezkerraire bat izan da ikustekoa. Baina azkenean dena alde zeukala. Txapara joan zaio jokaldia Irujori. Tantoa bikaino zalde, ikeragarri, gauza harri-garri ikusitu. Baina ez esan, arrisko hundi gartzeizkik, Irujok eta oain Aimar lortzekean, ia leharrin da, zeitzea batzekean, deja dauna izan, baina txapara dut, zuerte txarrare bai. Habe, Josean, orain arte ikusitakoarekin partida bete-betea dagoela ikusten duk, eta dirua nabarmendu ala ere, lehen azgain. Bai, baina izan dituk, agintzen haidek, gaurre, Irujo, gehiotan agintzen, da gehiotan agintzeunak, jo atzeneko esan lehik esan detena hasieran. Gauzeko ondo inezkio bentaja hundia hasieran. Baina hiru bat izan dizkiek, jokaldi ezkargantxo hue, geho bipat hue, oaigo deja dau, hor zehatutuna, hankasartuna, go suerte falta izan duna, nahikena. Gai antzen zulo asko zondio izate bat zelkean. Baina Aimarre erakusten ari de pelota ikeragarria la. Sake gurutzatua. Ezkerrez erresto hausona. Aimar sotamano. Erki gurutzatuz. Eta ezin ezerregin Irujo. Oso pilota zaila zuen. Aimarren sotamanoa. Irujoren sotamanoa gizaten duen
distirari gabea, baina pilota oso, oso gaizto jarri du. Ezin gaiztoago. Eta Aimarri gustatzen aizatek, erabakik hartzen da lotxagabe eta ikusten dek beak arrisku hartu behar euskela partidua aurreaten nahi bali mahu eta arpegi ematen eta lotxagabe eta ikari pare ikusten dit. Atera du Aimarrek, sake gaiztoa da hori, ongi erantzun dio Irujo. Olaizola! Irujoren bolea oso na. Oso atzera Aimarrek, beste bolea bat. Berriz ere atzera, geixeago gurutzatu zorain. Ezkerre saietxetik, ongi, ongi Irujo ere, beste tantoko hor bat. Orain Sotamano, baina ez nahi bezain eroso. Bolea Zirujo. Ozatu gabe Aimar. Iaso goizutarra, Zirujo. Ireki baina igarri egin dio Aimarrek. Eta tantoa goizutarraren za. Zirujo gagindu du. Baina Aimarrek eraman, eraman, eraman eta azkenean igerri. Eta pasa. Hoi Aimarri bestetati diferentea. Horre gantzen man, iritsi eta pasa intzio. Zenbait, behandua bituko guen, oezuen jarriko, etxuan antzemanko, baina horre posturekin egin antzeman ziok, eta jo baino lehenago abituen, eta gego burun gain pasa. Horain hartuko, tantorik piloteatuena, lehen emezortziko bat izan da. Bakarra. Luze Xamarra orain artekoan, amazortzikoa, orain honek emberetzi izan ditu, bat gehiago. Eta ez daukagu iragarkietara jotzerik, ez baitira eseri. Eta eseri ezkero minutu terdi edo bi minutuko etenaldia ziurtatzen digute, baina bestela ez daukagu iragarkietara jotzerik. Ze iritziote du Xabier Ladiz Galartzak, Ladiz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Arkitu ederra ikusten ari gara, ez da? Oso gorra eta intensitateko partidua dut eta hemen ez dago ezer garbi. Pilotakada asko ez tantu bakoitzean, baina pilotakada biziak bai. Bai, ala da. Olaizola hasi da Irujon joko egitea, ez de pelotean sartu nahi, eta di uste dut baina arte oso biatzen zaila gautzek. Okay, gozatu asko partidore egin denok. Eskerrik asko. Ladiz Galartza. Bi txapel irabazi zituen. Ladiz handiak buruz buru. Eta beste final mordoska bat galdu. Aurretik da Olaizola, Irujo aurrera egin du, eta nahikoa egin du gero horrela eramatea. Aimarrek ez du bat ere gozatu. Lekutxarrea. Kanpora joan zai hori. Oraingo tanto hau ez du oso nahizan Aimarrek. Sakea bai, gurutzatu. Norbaitek Irujo airearen bila zioala. Oartarazi balu ezala, bestela gehiegi gurutzatutakoa. Botez erantzuteko zaizegoela pentsatu ezkero, gehiegi gurutzatutakoa sakea zen. Norbaitek abisua pasatu izan balio ezala atera du. Gero hurrengo pilotakadan aukera aparta izan du, baina ez du aprobetsatu eta azkenen honetan tantoa bukatzera joan da. Eta kanpora joan zaio. Eta ba, ikusten da, Aimarren taktika ez dela orain arte ikusi izan dioguna, eta ez dela gaur ere espero genuena. Aimarrek partidak landu luzatu nahi izaten dituela aipatzen dugu beti, eta alaxe izan da beti. Aurtengo buruzburukoan ere alaxe egin ditu lanak, baina gaurrez Irujoaren aurka berak ere erasokor jokatu beharra duela sinetsita etorri da, eta erasorako aukerak aprobetsatzen, ez beti aprobetsatzen, baina behintzat saiatzen bai. Bai, eta guain arte oso resultatu hona mantzio batzeneko pelota jun zaio, tanto bukatzea juntaik eta kanpoa jo gaien zen, guain arte zea hona maten nahi zaio, eh? Bederatzina, bana iruna, bosna seina, zortzina, bederatzina orain. Seigarren aldiz, ados jaun Andreok ados.
Lauan pumpa. Luze oraingoa, erdira, ez da pasarik, Aimarrek eraman. Osongi. Sotamano goizutarra. Iru jodeja baka eskarra. Aimarrek atzera arrotuz. Ongi irujo, goleaz! Eraman Aimarrek aurrera egin du irujo, katzera! Eta tanto, oso tanto nahasia! Era bat, gogo beteen hauena. Mire ez, irujo ke presaka jokatzen. Gauzek azkarrik jauztan zaio, azkarregi. Horre dauzken doa egin, dena zelke. Zirte dozart egina izan ditu gauzak, etenaldia eskatu du Aimar Olaizolak. Iragarkiak. Azpiak amasei minutu gutxi, Donostiako atano irugarrenean. Iru jokamar, Olaizola bigarrenak bederatzi sakea Iberoko pilotariaren zat. Ez da tanto ona izan azkenengoa. Era bat nahasia, presakaritu dira Iru jo bereziki, baina azkenean. Berak eskuratu du tantua. Aimarrek eman dio pilota. Pumpa gaizki egin dio Zabalera. Kampoa. Eta Aimarren erantzuna kanpora. Ez da sake ona izan inola ere. Ez da gustatzen nahi, gaur hiru jorola gastatzen zehatzen nahi. Azkenen honetan, bueno, badik aitzaki etxo bat. Pilotak Boteak, Zabalera egin dio pumpa. Eta gorputzetik urrundu egin zaio, gehiegi urrundu, eta horregatik biltziarekin konformatu behar izan du begira. Hor esente urrundu zaio, eta nahikoa egin du. Baina bestela ez, eh? Haide, biru metro motza bateatzen. Hau, seikoa droendik botea, eta hor bat zehon hori. Atzera Irujo Gindarzu. Aukera garbia orain. Gaitzeko pilotaka da Jaso Aimarrek. Atzera berriz ere gurutzatuz orain ezin Olaizola. Oide, nik Irujo hola ikusi nahi nik jok. Aukera honetan da biharrego pelotaka da hiruharrego ez dipa eta ez deja data. Gauz erabaki errezak, gauz errezak iten. Amargarrenean bota dezala, nahi badu. Bazau oitzea ordea. Eta gaurre doa ikera garrik eta gauza harri garrik egu txizki baino oain arte bintza presaka jogatu, presa hundikin, erabaki okerrak hartuz. Aurretik doa Olaizola. Hiru tantoz aurretik. Azken laurak berak egin baititu. Bederatzi eta zortzi galtzen joan eta gero, orain hiru tanto zaurretik eta sakea berak. Hau luzexeagoa. Aimarrek eraman, arazori gabe.
Olaizola. Osongi gozatuz eta arrotuz. Hirujoren bolea, ona. Hoy está inbeste gozatu Aimarrek. Ormabia, garrapatuko aldu ez. Ez que gauz harri garri gindizik, eh? Ola zehatuz dio, gio harri gizasi galtzen den da zehan, baina. Ez que... Baiguare, eh? Oin ere abiatu egin Aimar, baina hor atzera jotzen aste baldima da, buruz gain pasatzeko ahala dauka. Eta biak zaintzea ez da posible. Da efetoa oso nahi zandek, ondo hartu dit, ondo manzio. Amairu eta bederatzi. Aimarrek ez dueten aldirik eskatu nahi. Zintzurra bustitzera etorri da ordea, eta bide batez oinetakoen zola ere bai. Fernando Sotera hirugarren epailea. Begira da zorrotze zor dauka. Orain eskatu du etenaldia Aimarrek, beraz esertzera atoz, iragarkientzat azkenengo tartea. Amairu eta bederatzi Hirujoren sakea. Sakea Zabalera oraingoan, laburrago eta Aimarren erantzuna gora. Kiruntzio gaurrak ajundek. Ikusi dik, batzeleko momentu atzea indik, Aimarrek eta Zabaleti Zabalea atera zio. Eta sake hoi beti izaten de garrizkutsu, hor gerri iritsi eta gerri bikain sartu zio, baina gora. Doktore sartu dio baina, geixko aukeran. Partida bukatu arte gehiago etenaldirik egin beharrik ez daukagu, iragarkiekiko zorrak itatu ditugu. Atera du Hirujok sakea, hau ere gurutzatua. Aimarrek erantzun aula, txoko handeja da ederki. Aldea gero eta hundiagoa, 15 eta 9 une honetan, 6 tantoz aurretik da Juan Martínez de Hirujo, favoritoa. Eta Xavier, Patxi, eugi daukate mentxe pare-parean. Patxi, arratzaldeon. Txaldeon. Zarrote el partido? Bueno, tiene toda la pinta, ¿no? Hirujo está muy centrado, está muy bien, está haciendo mucho mal con el saque y además está jugando bien, lo que pasa que digo, esta última parte yo creo que está haciendo mucho mal con el saque. Tus partidos, tus finales con Beloki eran clásicos, pero esto se está convirtiendo también en un clásico. Sí, yo creo que hoy en día, tanto Aimar como Hirujo, hay una diferencia bastante grande con el resto y si tienen suerte con las lesiones, yo creo que estarán un tiempo ahí. Aquí, Pachi, es que ricasco. Suri. Horixe behar, lesiorik ez izatea. Beste da, puntaren puntan behar lukete bi pilotari hauek luzaroan. Sakez lau egin ditu Hirujok, Oskarnaren biladoa. Gaiztoa dau. Erantzuna aparta benetan. Labur geratu zaio, ez du behar bezala gozatu, Aimarre gutxiago. Kanpora joan zaio goizu tarrari. Gero eta zulo handiagoa. Asierrek berriz ere deitu egin dio Aimarri eta berriz ere etenaldia eskatu du. Joxan Tolosa, atzo hirugarren eta laugarren postua erabakitzeko partida jokatu zitean.
Sebastián Gonzalezek eta Ruben Belokik eta Lapurtarrak xehetu egin zian Beloki. Bai, hirugarren da laugarren puestoko partu hau etzai inoi baina gustatu ez pelotari eta ez da pelota zalai, etzi grazia hundiekin ikusminik ez sortzen eta Sebastián González erakutsi zinatzen gora dikoala, ikasten ari dela, atzore gustau ditzaken, botea eta behin baino gehiago kantxan ibili iz, botea behin baino gehiago gozatuz, eta pelota gara latzak emanez, dago ondo bukatuz baino, ondo bukatuzin baino Ruben Belokire hotz triste eta sake restatzen da gaizki bili, bera uko zulo guzizkin denak, eta nik Ruben etzitzaeken gustatu. Sebastián bai, gauze gondo bizizkin, bikai intzizkin, eta pasara hundi imatzu bat Rubenei. Beraz, aurtengo buruzburuko txapelketan, laugarren Beloki, hirugarren Sebastián González, orain txapelduna, eta txapeldun ordea geratzen zaizkigu erabakitzeko. Zazpitan doz aurretik da, hiru jo. Atera du, laburregia hau ere, eraman Aimarrek, ongi. Deja da oso arroa. Aimarren aukera. Oso ongi gozatu du eta gurutzatu, Irujok atzera etorri eta eutsi. Aimar bila doa, arroegi utzi du baina nahikoa. Arroxa marrutzi du baina Irujok erregoteko zulotik joan behar izan du. Eta iristerik ez. Amar eta amasei. Eta oraingoan ere, Irujoren erabaki oker batek eman dio ekimena. Beharri pare. Olaizola bigarrenari. Presa hundikin, Fedei pare, aukera honatzana. Eta iaz ere, aldea hundiarekin joan eta gero, alako ze pare bat erabaki okerren ondoren. Gaur indizik, gaur emordoizka izkik, ez bat, bai, gaur ere, hankasartzeak, hankasartze taktikoak, desente egin ditu. Mordoska. Baizu noa jaukera ona urrutitik eta gainea kontrario hor daukela, Fedeik ba egin di gainea oso altu ikusteala. Tato hasi berrin. Eta zerbait hobetzeko baldin badu hori xedik, Joxan, dejadak. Ja, aurten alaren ikuste hobeto goiken ahidek, baina lehen guztetik eta ikasindik, dejadak, baina hortan hartu behar zuen. Aimarren sakea, Irujok sotamanoz erantzun dio. Seiter dira sotamanoa. Beste dejada bat, txapara joan zaio, hau etzen hain gaizki egina ere. Aimarrak ez dut uste hor iristerik izango zuenik. Baina tantua dominatzea pasa eta segitu. Baina presa gehiagiz. Dejadak ikera garri balio erdipurriko izan dara, kontra joan ekatzekenen, lan hain ez da jokenen. Freskoa honbitarte, dejada oso nahi zan behai. Ito larri batean jokatzen baitu mutilonek. Presa hundik jokatzeik. Eta aukera asko eman dio Aimarri. Bostanturen aldearekin doa, baina aukera asko eman dio Aimarri. Horrengoan berriz ere aurrera doa. Horrengoan txapa bera joan zaio, amabi eta amasei. Ia zalderik handiena bederatzi tanturena izan zen. Amabost eta sei aurretik izan genuen Irujo. Eta gero amazortzien geratu zen, gaur amasei eta bederatzi joan da, zazpitan du zaintzinetik izan dugu. Iberoko pilotaria, alde hori, pixka bat murriztu du goizutarrak, puska bat ere bai. Lautantura jarri da Aimar. Eta aspaldian Irujok asko zankasartzen gutxiago egin du. Binekako txabalketan ere bai, buruz-burukoan ere orain arte oso hankasartze gutxi, baina gaur mordoska darama. Horrengoan atzean geratu da Irujo, sake gurutzatua. Eraman joanek. Gaizko da hori oso, jaso ordea. Bebetik, erki, Olaizola. Du gozatu, leku txarrera joan zaio. Txapapera, amairu eta amasei. Aimarrek berak ere hor gozatu gabeak eta desente izan ditu lauan eta bostean. Txonkati oker botatzen lazet horrek. Eta Juan Martínez de Irujo orain errenka dator aldageletara. Errepik apenean ikusiko dugu zer gertatu zaion. Aimarrek ez du gozatu, gero Aimarren atzetik bueltan ibili behar izan du. Goizutarrak ez zeugan, zer egiterik noski.
eta horrez du ematen ezer. Apartekorik gertatu denik, baina hemen lehen aurretik eskatu zio epailei, barrua sartzea badaukel. Eta sarrera garbi jundek, txokatik egin. Bai, bai, hemen erren nabarmena ikusi diogu Irujori. Ez aldu ezer izango. Ez alda partida baldintzatuko duen lesiorik izango, txikiena dela ere. Amairu eta amasei, azken lautantoak Olaizolaren zat. Atzo beste final bat izan zen. Bigarren mailako buruzburukoaren finala. Iker Arretxe zen favorito. Naiz eta Asier Berasaluzeren, Berasaluze bederatzigarrenaren sakeak errespetu handia sartu. Sakez asko egin beharko zituela uste genuen Arretxeri irabazteko, baina bost bakarrik eginda irabazi egin zion. Bai, eta gora jundu mutin joi, atzetik lehen hasi zanen, oso motz, baina ikasi ni denbo gutxin. Eta azketo medikoa, arkatu gozean gure egin dugu, bueno, ikas biztoi dentro. Arratxaldeon, tiene un, se ha hecho un pequeño esguince en el tobillo derecho. Parece que no le ha dado demasiada importancia, le molesta la torsión, pero no hemos vendado todavía. Vamos a ver si se le va pasando, no parece que sea nada importante. Eskerrik asko, arratxaldeon. Jose Mari Urrutia, Aspeko mediku zerbitzuen burua. Olaizolaren sakea, aurrera doa berriz ere Irujo. Beldurra zer den ez dakio honek, Sotamano erantzun dio, bostera. Ongi Aimar, orain gozatzen. Sotamano, Aimar bera ere, leku txarrera berriz Irujori, eraman. Ezkerra ire, beldurgarria. Seiraino. Piloteoan biak. Gora joan zaio Aimarri. Irujo tantoa menpean hartzera. Pilotak ala gutxitan pasatzen da. Batzutan bakarra aski izaten du. Orain honetan bizpeiru behar izan ditu, baina bizkarra erresamar erakusten dio. Da hoi alde ikeragarri, Emanuelo. Oide dena, ia. Baina gero hankasartze teknikoekin aukerak ematen baldin behizkiotu. Partidu sartzen bintek, erabat, Aimar. Amasei eta bederatzikoaren ondoren Aimarrek lautanto jarraian egin eta irutantura etortzea zerk ekarri du. Gehien bat, Irujok emandako aukerek. Laburra ateratakoa, Aimarrek eraman. Pilotak ala bikaina, jaso goizutarra. Erra. Aimarrek eraman larri-larri, horma biak eta tanto. Amazortzigarrena Irujoren zat, Irujoren keinuak. Barneko su hori. Eman da. Astinduta. Bost tantoz aurretik, alde handia da, partida oso aurreratua baita. Aimar bere lana ondo egiten ari da, Franco Pollegi jokatzen ari da, bere aukerak baliatzen. Baina agindu Irujok agintzen du. Beste jo bat dauka, beste bizitasun bat ematen dio jokoari. Ondarkintze honetan ere gaitzeko pilotaka da gio ditu. Eta menpean hartu eta gero egin du oraingo jokaldi hau. Hor, gainera, gibelera begiratu du. Aurkaria nun ote zein jakiteko. Juanen sakea. Hau luzeago. Eraman ordea Aimarrek, bikain goizutarra. Atzera Irujok, boleaz jaso Aimarrek. Juan, txokoan deja da ederki. Hormabikoaren beldurtzen Aimar, zabalerantza egin dituen bi pausoak, baina nakua txokoan. Irujo, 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 Irujo
itzulpen gutxien gustatu zaidan Irujo gaurko hauxe da. Okerrik gehien gaur egin baitu. Baina bigarren txapela gertuago du. Biak dira pilotari harrigarriak, goi mailakoak. Lauterdiko txapela Aimarrena da. Binakako aurrelari txapelduna Juan Martínez da Irujo da. Bietako batentzat izango da urtengo buruz buruko txapela handia. Etzi beteko dira hiru urte Juan Martínez da Irujok profesional mailan debuta egin zuenetik. Hiru urte bi egun gutxitan, Binaka hiru final jokatu ditu, bi irabazi eta bakarra galdu, eta buruz buru hirugarren finala hau du aurrekoetan. Lehenbiziko irabazi bigarrena galdu eta hirugarrena ongi bideratua du emaitzari dagokionez. Zeinek pentsa Josean, halako arribitxirik aurkitu zitekeenik hain denbora gutxian. Historiaren orrialderik distiratsuenak idatziko zituen pilotari bat aurki zitekeenik, Horrek esan nahi dik, esan nahi badik, bea pelotai harrigarri dela, fenomeno handi badala, izar ikeragarri badala. Gaian zen hori ez de posible, hori ez inezko badek. Bi enpresak ibili zituen mutilonen atzetik, biek nahi ziten beren enpresarako, baina inoketzin pentsatzen olako pelotari izango zanik. Nork pentsa alakorik. Piskia berandu torritako da. Emeretzi eta amairu Irujoren sakea, erdikoa. Aimarren erantzuna aparta, oso ona. Zabaletik goizutarrak, eraman eta gurutzatu. Orain ere tantoa bukatzera joan da Irujo eta txapapera joan zaio. Amalau eta emeretzi, presa gehiegiz horrere. Aimarren pilotaka da ongi bildua izan da. Baina seiter dira etorri eta botez jotzeko inolako zailtasunik ez zuen. Ezker horma iruterdi lauan jo, lauterdian pumpa egin, eta seiter ditik erraz jotzekoa. Eta erraz ulertzekoa, jokatzeko modu horrekin halako eraginkortasuna lortzea, baina datuak hor daude. Hiru urte ez oraindik. Seigarren finala eta laugarren txapela eskuratzeko aukera, baina ez da partida amaitu. Kasu. Aimar Olaizola berriz. Lau txapel ditu, buruz buru bat, oraindik ere berea dena. Partida hau hogeita bira iritsi arte Aimar da buruz buruko txapelduna. Eta lauterdian irabaziak beste hiru baditu. Aimarren sakea, Irujo berriz ere aurrera doa. Mutilonen kuraia harrigarria da. Ezker orman ongi irten zaio, baina gaizkio du Irujo. Amabost eta emeretzi. Hiru tantu falta ditu batek. Zazpi besteak. Baina sakea Aimarrentzat eta hori garrantzitsua da. Berriz ere aurrera Irujo. Orain laburrago, ezker sotamano erantzun dio Irujo. Dena postura guzti. Labur geratu zaio, gaizki Aimarrek atzera. Gainean da, Olaizola aukerakoa.
Eutxi Juanek, Airez, Irujo, Aimarri, Airez, Irujo iritsi baina ezin jaso. 16. Aimarrentzat eta Erne partida oraindik ere bizirik dago eta etenaldia eskatu du Jokin Etxanizek, Juan Martínez de Irujoren botileroak. Lehen behar bezala aipatzerik ez diago izan, atzoko finala, bigarren mailakoa, Jusen esaten ari nintzen, gora egin duela Berasaluze 9. Ba, eta nahasi izan duen, eta ez tegarritzekoa, Berasaluze joku horidek, joku azkarretik edeke, baina sakatu ikera garritik eulako. Eta deo sakeguelta ere aprobetsatzen guztatzen zaio, bai ezker gantxoz, eta motxen da hor, bai boleaz, dejadaz azkarra, eta biurri edek, eta hor mina hundi egiten dit, baina geho utxumeke bat zeuzkek eta atzuer ikusituen, da Fernando Semeare ondo restatu zin, baina geho eatzek arek edekadakin datzin gehiagi asmatu, estu aldi latza, partu estu eta zea izanuen hasi, eta atzenen, beraz aduzen suerte pixka batekin dira zizien, hori tabana indakeo. Pakito Arriaran, gustatzen ari zaizu partidua, gustatzen ari zaizu partidua, gustatzen partidua. Baina revolto zue dau, Horek Irujo emozio dut utzo. Emozio momitzela horrek Irujo. Ausarta da, valiente da. Ba, monte, baina bestie ondo da bella, Bestie ondo da bella. Egi guzu pronostiko bat. Ondio, ondio, gerotxu hau. Gerotxu bukatu egingo da. Ba, orduintxe esan gutxu, orduintxe. Ezkarrik asko. Pepe Arriaran, Jose Arriaran, estimatua. Arrasateko adiskidea. Pilotako jakintzuetako bat, sake libreko azken txapelduna. Herriz ere aurrera Irujo. Gurutzatutako sakea, ezkerrez eraman. Atzera Aimarren hori ere gurutzatua. Oso indartsu. Sotamanoa gainean eta suerte ikaragarriarekin tanto Aimarrentzat. Aldea jaten ari da goizutarra. 17:19. Beste bat eskatzen dute hor, goizotarraren jarraitzaileek. Beste bost behar ditu. Hiru Irujo, hau gaizki jotako sotamanoa, huts handia egin du. Baina gainean izan da, eta hori bai etzegoela eramaterik. Eta honek arrisku ikaragarria dauka, Jaun Andreok. Sekulakoa. Horregoan atzean geratu da Irujo. Ezker Orman irten zaio eta errestoa oso ona. Oso oso ona, seiter dira. Sotaman orain. Era bako zatu gabe. Aimar. Ezker Sotamano Airujo. Ezkerra airea. Aimarre, beste ezkerra aire bat. Horrengoan txapa pera joan zaio Aimarri, bata bestearen atzetik, lauzpabos pilotaka da izan dira Airez joak. Baina nola gozatu pelotaka guztu, ezin ezkoa, balda gizar rimon jokatzen ari dien. Ezker gantxo sotamanoz, denboi pare, arrasatzeko eta jartzeko askotan. 20:17, balio haundia zuen ondarkintzeak. Alimalego pilotaka da gio ditu. Irujok, Airez, Aimarrek berak ere badaki hemen galanta mantzio, Aimarrek dituen denekin jo behar duela eta horre haundia eman dio. Azkenengo horrek ordea txapa peralde egin dio. Aurrekoaren antzekoa, aurreko kintzean tantoa bere ganatzeko balio izan dionaren antzekoa. Orduan utxak tantoa eman dio, oraingoan txapa bera joan zaio. Hogei eta hamazazpi, 214 pilotaka da. Aimarrek bost etenaldiak agortu ditu. Gehiago atxen aldirik ez dezak eska. 20 izan ezik. Hor dituzte Olaizola anaiak, Asier eta Aimar. Gehienetan bezala Aimar jokoan eta Asier aholku emaile.
aspalditxeko partez, sakea Hirujorentzat izango da. Lau egin ditu. Sakerik honen txuenak esango nuke, eraman gabe utzi dituela Aimarrek. Bai. Zainek, oso zainek eraman dizkizu eta erreza, sakea behin ez dugu, erreza izaten baino. Aimarrek aurrera joateko keinua bai, baina atzean geratu da. Hau ez zaine, baina eharki bildu dik. Eraman. Patxi Ruizek eta urruna goi hartzen dituzte errestoak, baina Aimarrek eraman. Zailiak ere bai. Hogeita bat garrena Juan Martínez de Hirujorentzat. Hogeita bat eta amazazpi hau ere gaitzeko pilotaka da izan da. Zen olako ziba eman dira. Ai, ai, hori txezin behaz. Bozilero dituzte, horrea jo behar dik, horrea, baina. Hori Etxanizi esate Alperri da. Etxanizek Alba lu, berak joko luke, baina Etxanizek ezin du egin alakorik. Egin dezakeena bera da. Eta hor dotore asko egin du. Azken tantoa falta zaio Hirujori. Binakako azgain buruz buruko txapela ere berea izan dadin. Ondar sakea izango du, ez zait iruditzen pasarik egingo duenik, urruti dabil zazpiko arrastotik. Hauxe, behar badak egin urbildu dena. Eta ez du eran baterik izan Aimarrek, hogeita bi eta amazazpi mutil hau historia idazten ari da. Historie, beha bakarrik ez, Aimarre bai, bik historia idazten ari ditu. Eta guain di, zuertei bali baue, lesiok eta zuertei, ez lesiok zuertei bali baue, final hau askotan ikusi dugula uste. On bi mailako pelotaria tateatzea oso oso zaile dut. Bi ditu bikera. Eta biak batera. Biak batera. Eta bi batea. Biak aldi berean, aro berean tokatu ez palira. Ba, batek amartxan berira batzuko zituzken. Lasai kondo, demora badaukagu. Demora badaukagu, lasai hartu. Hartu lasai kondo, zeurea duzu, baina... Ez, momentu honetan bere aitarena da. Beno, ba, eman diezaiola besarkada bat. Aita ikaragarri sufritzen duen gizona da, bera ere odol berokoa. Lasai kondo, zure ba aurki izango duzu, ba, gizu lehentasuna duzula. Eta pasada geixea horrekin harrapatzeko posibilitatea izango duzu, aurrera. No ha sido un gran partido, pero lo importante es la victoria y eres nuevamente campeón. Pues si no, no juego nada a gusto, estaba agarrado todo el partido. Mira que me ha costado mucho ganar, ¿no? Ha sido un partido bueno, pero bueno, lo importante es la victoria. Siempre se dice que es difícil ganar a Aimar y hoy se ha vuelto a demostrar. Pues si no. Hay que Aimar no regala nada. Pero de mi completo y hay que desbordarle para ganarle, ¿no? Pero bueno, yo creo que él tampoco se ha podido quedar con poner porque no, los dos no hemos hecho un buen partido. Tendrás tiempo de hacer tu propio análisis, pero la verdad es que no has acertado con las dejadas. Bueno, no, he tenido más suerte con las chapas, ¿no? Pero bueno, hemos ganado, ¿vale? Lo que importa. Decía Xabier Busquitze que esto se está convirtiendo en un clásico ya. Bueno, ojalá sea un clásico, será porque llego yo y hay más otros finales, ¿no? Pero bueno, vamos a vivir esto que pues más adelante ya veremos. Bueno, Juan, Norentza Koda, Chapelau. Bueno, pues para toda esta gente que está aquí, ¿no? Que para mis padres, para mi novia, para todos los que me dicen y también, pues me quiero acordar de mi amiga Juli, ¿no? Que por desgracia pues aquí no puede estar viéndome. Que no te aburras de ganar, que no te aburras de ganar. Muchas gracias. Eskerrik asko, Juan. Juan Martínez de Hirujo, buruzburuko, binakako eta buruzburuko txapelduna. Sasoi beteko mutila, pilotari ikuskarria eta gaur bererik eman ezpaldi madu ere, txapela berea du. Urtean bat besterik ez dute banatzen eta bigarrena badu hiru urte eskas profesionaletan daramatzalarik, bada zerbait. Hori historian sekula ez du inork lortu. Hirujo da oraingoz behintzat hori lortu duen bakarra eta aurki izango da podiumaren goreneko koskan. Berari dagokion horretan. Donostiako alkate jauna, Odone Lortza, Jose Juan González Txabarri. Aldu nagusia, Gipuzkoako aldu nagusia, Miren Azkarate, Jaurlaritzako sailburu eta bozeramalea. Hau esek dira gaur saribanak eta zarturatuko diren agintariak. Eta gero tarte badugunean Aimar Olaizola ere harrapatuko dugu, zikaratu. Aimar aurten ere hiru finaletan sartu da. Lauterdikoa irabazi,
gero binaka eta buruz buru hiru jorekin egin du topo eta ezin izan ditu hoiek irabazi, baina hiru finaletan izan da torneoak irabazi ditu. Irabazitako partiden bataz bestekoa portzentaia ezinestekoa da eta hiru joren txapelei, lorpenei oraindik ere balio handiagoa ematen die Aimarren kontra irabaziak izateak. Eta txapelaren parte txiki bat eta gero esan bezala izango dugu Aimarrekin hitz egiteko aukera, baina bueno, nik uste dut Jokinena ere bada la parte txiki bat. Zorionak. Bai, bueno, baina meritoa ni beti esaten dut pelotariena dala eta bai Aimarre be merezi izan, baina bueno, Juanek ere bai, ez? Eta azkenean ba bueno, Juanen aldera erori da partidoa. Partio gogorra izen da. Uz batzuk egon dira, baina ni uste normala dala, eh? Olako giroak eta olako egun baten, ba, uz batzuk egotea normala da. Esaten nuen, txapelaren parte txiki bat, basurea bazela, gaur inoiz baino lan gehiago egin behar izan duzulako aurkitik, gure ustez. Bueno, ez dakit, ez, azkenean, ba, bueno, berak ba, estimatzen badu, ba ondo dago, ez? Baina, bueno, ni saiatu naiz berari ba, lasaitzen, naiz da ni urduri egon, baina batez ere nahi naban partidotik berak ez ateratzea, ez? Eta... Ez aldo gehiago arriskatu. Bueno, eske Juanen jokoa badakiu nolakoa dan, ez? Jendea esango du, ba, ikusitxan nola ematen dutzen pelotai, ba gehiago ez saiatzea, ez? Eman da, eman. Baina Juanen jokoa hori da, ez? Eta askotan lortzen du tanto asko eta izugarrizko tantoa horreatik, ez? Eskerrik asko. Vale, venga. Jokin Etxaniz, Aspeko zuzendari teknikoa eta Hirujoren botileroa. Txapel mordoska lortzen ari da Jokin. Zaldi hona baitu, lasterketa honetarako. Hirujoren aldeko pankartak batzuk, gehienak esango nuke. Aimarren aldekoak ere baziren, hau Aimar eutsi zapelari dioen bat. Eta sari banaketari ekin diote, lehen da bizi, Lore Sorta eder bana. Lauterdikoa geratzen zaio, Josean, lauterdikoan erakustea dituen doainak. Berak hainbestekorik duenik ez dik sinesten, baina asko gaitu gori pentsatzen dugunak. Ni dena zoket, baina falta zaio nahi manoman hori erakustzea unan momentu askotan. Jokuntzera gara eukiu eta pazientzi pixka bat, lan haiteko pazientzia segin, gauzek azkarritia guztatzen zaio, eta lauterdin haustea gehiago kostatzen dik eta lan gehiago inberdin, baina doaiet dena zozket, lauterdin dituko. Hemen dituzue, bi pilotari handiauek, Astore Etxearen diseinu berriekin. Bi koloretako, hiru koloretako kamisetak, zuria ere tartean da eta gero gorria sorbaldan ilunago Aimarrena, hiru jorena sorbaldan argiagoa, oso diseinu politak dira. Hemendik aurrera maiz ikusiko ditugu. Gonzalez Txabarri jaunak eman dio. Gipuzkoako aldun nagusiak. Bere trofeoa. Oroigarria. Hiru jori bestela ere oroituko zaio, baina. Eta orain txapela Donostiako alkate jaunak. Odon Elortzak ezarriko dio buruan. Hemen txeuzue. Txapeldunak zapela eskatzen du.